bai! Hortxe ditugu lanea, lau traineruak, tiralen kaletik, pantailaren bekaldean dituzue galiziarrak, bigarren kaletik San Pedro, hirugarrenetik Pedreña, laugarrenetik Astillero. 20. segundua bete da, irtera baliozkoa da, San Pedro eta Astillero bixi-bixi. Tiran eta Pedreña ere ez tira urruti, segundu batean ordenak. Hementxe dira tirangoak. Aurkezpenaren garaia da, Ruli ontzian badakizue, Dani Perez dugula, prestatzaile. Denboraldi handia egin dute, lan oso ona posik izateko moduan dira. Ez da gorre zalantzarik, zenbat buelta, zenbat joan etorri Galiziatik, zenbat izerdi. Bertako txapeldunak bai, baina Galiziarren ordezkari, San Miguel Ligan eta duintasun handiz gainera, hori ere bai. Tirane, gaur David Arosa, patroilanetan hankekoak, Meno eta David González urte osoko titularrak dira hoiek. Astillero eta San Pedro, Pedreña ere bai parean, Tiranek orain segundutxu bateko atzerapena duela dirazten digu GPS-a. Hemen dira San Pedro tarrak, Gabi Larinaga prestatzaile, zailkapenean momentu 8. baina gora begira. Denboraldi ikaragarria egin dute, merito handia dute. San Pedro tarrek, neguan egoera larrian ibili baiziren, baina kuadrilla polita itxuratu eta duintasun handiz aritu dira. Patroilanetan Juan Carlos Fontan veteranoa, hankeko lanetan Iker Aranburu eta Inigo Osa. Hor dira San Pedro tarra. Eta momentuz Astillero estropadaren buruan, Pedreñare hurbil, San Pedro eta Tiran segundo batera, tartea oso txikia da lauen artean. Ederra izan daiteke hau ere Baxerri, oso orekatu doa momentuz. Bai, parekatuta eta lehenengo luze horretan ikusten die, lau brankak ia irteran bezalaxe, metro mordo bat egin ondoren, oraindik labak segundo baten barruan, hor ikusten da inork ez dula amurremateko asmorik ez. Hementxe dira, Pedreñako gizonak. Ángel Gómez prestatzaile lanetan, Angelek gaur bere burua kanpoan kokatu du, zodiakean, ez aurreko lan hoietan. Borja Gómez patroilanetan, eta ritmoa markatuz Gabriel Bedia eta Carlos Rodríguez. Eta ritmo 36an orain Pedreña. Hortxe dugu Pedreña, momentuz Astillero buruan, segundo batera Tiran eta Pedreña 2 segundora San Pedro. Eta kanpokaldean antzematen da, mugimendu pixka bat gehiago. Bai, mugimendu eta gainera zaietzetik jotzen du, ez hemen irteran, pixka bat, badago babesa pixka bat, eta horre, olatua leku guzitatik joko balu bezala da, baina behin espigoi honetatik kanpoa aterata, lehenengo luze honetatik babor aldetik jotzen du, ez? Eta horretik lehenengo kanporak eta horretan ikusi dugu aurreko bat edo beste arrauna aldatzen, ez? Eta gero buelte eman da estriborretik jotzen du, ez? Ez dago olatu handia, baina dagoen pixarrak zaietzetik jotzen du, eta horre pixka bat arrauneako zikindu egiten du, ez? Hemen ditugu Astillerokoak, Jon Salsamendi prestatzaile, Cristian Garma patroilanetan, erritmoa markatu Sarostegi eta Zunzunegi, eta hauentzate urtea ongi borobiltzea dela helburua, beste entzat ere bai jakina, baina hori zuzenean esan digu lehen Jon Salsamendi. Astillero eta Pedreña aurretik Kantabriarrak, Tiran 2 segundora San Pedro irura. Antzematen da gure katamaranak ere baduela horre kanpokaldeko mugimendu horretan zailtasunen bat, azken 80 metroak Pedreña eta Astillerorentzat. San Pedro 4 segunduko atzerapenarekin orain. Bai, azkarratera dia, beti irterako txampo hori 54 atera die, nik uste dute azkarren ateratzen dien taldea dela,
baino gero pixka bat bere ritmoa etorri den hortan ikusten da beste 3 txandakideak gehiago direla, ez? Orain arte. 5-0 bat Pedreñarentzat. Segundo batean hortxe dira Astillero eta Tiran, San Pedro 4 segundora. Ea maniobra ostean Pedreña hirugarren kaletik nahiko txukun, San Pedro sufritzen ari da hor, bigarren kale horretatik 5 segundoko atzerapena orain. Astillero buruan, Pedreña segundo batera, Tiran bira, San Pedro 5era. Hauek GPS-ak orain ematen dizkigun datoak, eta Pedreñarentzat 5-0 bateko erreferentzia, lehen Ziabogan aurrez, ez da konparaketa egiteko, baina Zumaiak aurreko lanari dagokionez, Zumaiak playoffeko lehen kanporaketan irabazle izandakoak 5-0 laukoa markatu du. Pedreñaren denbora beraz, 5-0 bat Astillerorentzat beste horren beste, Tiranek 5-0-3, San Pedro 5-0-5. Jose Manuel Oiarbide, telefonoa belarriti zintzili duela. Jose Manuel, 11 egun luze, kontxarako sailkatu ez, eta demoraldiko helburuak beteta, eta luze zuentzat, eta luze arrolari ere. Ba, ikusi da, luze izan dudala, bi hastioiek geldigotia naharmendu da, eta kontxan egin zertu zuerte txarren gatikan, eta gure deberiak eskolako egin zauden, eta lasa disfrutatzen. Demoraldi bikaina, larri bilizineten neguan, eta udaberria, baina azkenean oso ondo, lana ondo egin data. Ba, demoraldia ikusuka izku izan du da guria, porque pentsatu febreruan martxuan lola gauden, eta orain, 8. liga neotea, ligiko nenia neotea 8. ikusgarria da. Ez altzaizue berriro gauza bera gertatuko, esan nahi dut lanean hariko zarete, datorren demoraldi dirako eta ez da? Bai, lanean ari gara, eta ez dut uste aurten olako gauzitokatu egit, ez den nahi gainez. Ez duzuela olatu bakar bat ere hartzen, 9 segundora, galduta zabiltzate hor. Ba, ez da gehit, eso se pasado dutuan hor barrenean, porque momentu gutxin, demo gutxin bastante atze gelditu, ez da geuzan dute behar zeo se pasatu zaien noiz. Erki, ez kebesko. Hale zuri. Oiarbide jaunaren hitzak, Pedreñak orain errentartu du ontzi bat Astillero eta Tiranen aurretik, San Pedro 9-ra, oso urte gogorra izan da hau Pedreña arraun elkarteko entzat, oso apustu haundi egin zutelako, fitxaketekin eta bazuten gogoa behingo zor burua ateratzeko, eta garaipenen lehian sartzeko, baina baserri demoraldia joan da, eta ez dute hori lortu, eta nahiko alanekin ibili dira. Bai, beraiek lehenengo ez uste handiagoa zituzten gorago egoteko asmotako talde osatu zuten, baino gero ikusi da estropada beak uste zuten ez dutela eman, ez Moañan jokatu zen irabazi zuten, lehenengo estropada Bilbao hirian ere bigarren egitea lortu zuten, eta gero ja denborik onena 3 estropada badituzte 3garren eginak, baino bai tartean 9garrenak, 10garrenak ere bai, eta hori nik uste dute ezustekoa izan zela, eta datorren urtea begira nik uste dut hau bideratu eta zuzendu berra daukaten jendea kontuan hartuta, ez? Jende ona, internatzailea ere lotua dute, eta hori gaur egun Astilleroko arraundari bezala ibilitako gizon bat izango da, aurreratu genizuen albistea, Enrique López, eta posik da, Enrique López oraindikan urdinez ari da, eta errespetua zor dio noski Astillerori, lan oso serioa egin du hor arraulari bezala Salsamendiren agindutara, baina berak arraulari eta entenatzailetzat du bere burua, eta lehen aldiz izango du puntan ibiltzeko moduko kuadrilla bat bere agindutara Kike López, eta oso animaturi dago datorren denboraldiari begira, eta ikaragarria orain Pedreña egiten ari den zuloa, Pedreña Astillerori orain 8, Tirani 10, San Pedrori 16 baserri. Bai, poparian oso ondo moldatzen ari dira, ikusten da hor 3garren kale horretatikan, eta Ziabogan hor aurretik denbora berdinean bali zeuden Astillero 3garren kaleko horretatik, bigarren luze honetan ikusten da aldeak handitzen ari dela Pedreña, eta hor Ziabogan ondoren beste segundo bat edo beste ere sartu, eta oso eskura jartzen ari zaio txandau, ez? Garbi aurretik Kantabriako ontzi beltza aurretik, gero urdina, bi Kantabriarra.
9:40 Pedreñakoentzate denbora horre lan erditan. Astillerorentzate 6 segundo gehiago. 10-0 Astillerorentzat, 10-0 Tiranentzat. Eta